Kaixo. Galderak sortu ondoren, ikastarora itzuliko gara eta galdetegi bat sortuko dugu. Lehenik eta behin, galdetegiaren funtzionamendua ezarriko dugu ezarpenen formulario honetan. Izena jarriko dugu, eta, gero, eskuragarritasuna atalean data eta iraupena ezarriko ditugu. Ekintza hau markatuta utziko dugu. Denbora agortzean erantzunak automatikoki bidaltzen dira. Horrela, norbaitek, azken minutuko urduritasunarekin, ez badu bidali botoia sakatzen, bere erantzunak ez dira galtzen. Kalifikazioa atalean garrantzitsua da, azterketa baterako konfigurazio batean, baimendutako saiakera kopurua batera mugatzea. Era berean, nabigazio atalean, aukeratu ahal izango dugu, ea nabigazioa librea izango den. Dagoeneko erantzundako galderetara bueltatzeko aukera emanez, edo sekuentziala izango den. Kasu honetan, ezin izango litzateke aurretik erantzun den galdera batera itzuli. Galderen jokaera atalean, azterketa baten kasurako, beranduagoko feedbacka aukera mantenduko dugu. Oso garrantzitsua da, berrikusketen aukerak atala ere berrikustea. 4 zutabetan banatuta dago. Saiakera egin bitartean, saiakera bakoitzaren ondoren, beranduago, irekita dagoen bitartean, eta galdetegia itxi ondoren. Azterketa batean garrantzitsua da erantzun zuzenak azterketa amaitu arte ez ezagutzea, beraz, lehenengo 3 zutabeak desmarkatuta egon behar dira, eta 4. zutabean erakutsi nahi dugun informazioa mantenduko dugu. Esate baterako, puntuazioak edo erantzun zuzenak. Oharra, lehen eta 4. zutabeetan aukerak markatuta baina desaktibatuta agertzen badira ere, gordetzean eta konfigurazioan berriro sartzean, editatu ezarpenak sakatuz, desmarkatu egin direla ikusiko dugu. Eta interesatzen zaiguna aldatu ahal izango dugu. Garrantzitsua da gogoratzea, itxiera datarik ezarri ezean, informazio hori ez dela inoiz erakutsiko. Gorde eta erakutsi botoia sakatu. Orain, galderak kargatuko ditugu. Galdetegia editatzeko aukera formularioa gorde dugunean agertuko zaigu. Hemen galderak gehitzeko aukera dugu. Hemendik galdera berriak sor ditzakegu, edo zuzenean galdera bankutik aukeratu. Gainera, 3. aukera honekin, sortu ditugun 3 horietako 2 ausazko galdera gehitu ditzakegu. Kategoria hau aukeratu dugu, ikastaroarena. Ez dugu kategoria berririk sortu, baina benetako galdetegi bat egingo bagenu. 2 edo 3 kategoria sortuko genituzke eta gai bakoitzeko galderak kategoria horietako bakoitzean banatuko genituzke. Beraz, litekeena da 3 kategoria sortu izana, bakoitzak 10 galdera dituela, eta gai bakoitzeko ausazko 4 galdera aukeratu izana. Guk ez dugu orain egingo. Konfigurazio horrekin geratuko gara. Eta ausazko 2 galdera horiek gehitu ondoren, gorde egingo dugu. Gure galdetegia sortuta dago. Galdetegira itzuli eta aurreikus dezakegu. Galderei erantzun diezaiekegu, saiakera amaitu eta bidali. Amaitu aurretik, xehetasun bat, oso erabilgarria izan daitekeena premia espezifikoei erantzuteko. Salbuespenak, fitxan, laster menuan, talde salbuespenak, edo, erabiltzaile salbuespenak, ezar daitezke eta parametroak aldatu. Hala nola pasaitza, galdetegia egiteko datak, denbora muga edo baimendutako saiakera kopurua. Horrela, oso erraz azaldu dugu galdetegi baten konfigurazioa azterketa bat konfiguratzeko. Eskerrik asko.